etxeko denak zeuden gartzelan. Bera bakarrik zegoen. Eta zegoen gainera aberekin, eta emakume bat. Etxeko egoerarekin. Eta emakume gazte bat, eta orduan egin zioten tutoretza bat, montatu zioten, eta tutoretza sartu zioten aitite, eusokidea, eta nik uste 4 pertsona ziela. Eta bestia bat zen Zornotzako tipo bat, Sisto Montoya, eta, ba ez dakit, laugarrenan egoratzen. Baina nik informazio hau gehiena daukat, etxeko papelak harakatuta. Da irakurrita eskutitzak eta hori. Eta gero, antza denez, baitite nola izen jakin zuten dian aizpak, Saturnarango gartzelan zeudenez, esaten diote egoteko lasa, ea ondolo egiten duen, eta berak esaten dio, ez duela ulertzen zolaik gaiten duten, pentsatzen dagoela, gero guztizan buruari bueltak ematen ari dela, eta besteak erantzuten diote, lasai egoteko ama bideko zela, eta ama bi horiek atarako direla laster, etorriko direla bera zaintzen, eta egoteko lasai. Horrelako bat.